Bideo honetan, kirol klub edo talde batean ariguneak nola identifikatu ditzazkezuen azalduko dizuet. Kirol talde edo klub batean arigunerik dagoen aztertzeko lehenik eta behin kirol talde horren antolaketari begiratuko diogu. Barne ariguneak dauden jakiteko, ohiko dinamika duten taldeak identifikatuko ditugu. Eta bertan, ikusiko dugu, ea euskara ulermena bermatzen den, eta ia bertan parte hartzen duten kideak ados dauden arigunea sortzarekin. Ohiko dinamika duten talde batzuk identifikatu ditut nik marrazki honetan. Lehenik eta behin, zuzendaritza, klubaren tamainaren arabera zuzendaritza pertsona bakarrak, pertsona batzuek osatu dezakete, edo kasu batzuetan azpibatzordeak eta guzti egongo dira. Hauetan, zuzendaritzan baldintzak betetzen baldin badira, barne arigunea osatzeko aukera egongo da. Baita, hauetako azpibatzorde bakoitzan ere. Hemen ikusten dituzuen, 3 talde edo organo hauek ere, barne arigunea osatzeko aukera emango digute, baldintzak betetzen badira. Kategorietako arduraduneko osatutako taldea, entrenatzaile taldea, kirol talde bereko entrenatzaile taldea, klub batzuetan egongo dira eta bestetan ez, baina badaude barne arigune izateko aukera izango dugu. Taldei erreparatuz gero, bitan zatitu beharko ditugu kirol taldeak. Lehenik eta behin, 16 urtetik gorako jokalariak dituzten taldeak, eta bestetik 16 urtetik beherako jokalariak dituzten taldeak. Zergatik gertatzen da hau? Euskaraldian parte hartzeko gutxieneko adina 16 urtekoa delako. Hori kontuan hartuta, 16 urtetik gorako taldeetan denek parte hartzeko aukera izango dutenez, barne ariguneak sortzeko aukera izango dugu. Jokalariak eta entrenatzailea barne hartuta. 16 urtetik beherako taldeetan aldiz, normalean entrenatzailea izango da 16 urtetik gorako pertsona bakarra, eta beraz, bere jokalariekiko kanpo arigunea osatzeko aukera egongo da. Beti ere, entrenatzailea edo entrenatzaileen artean, ahobizi edo belarri prest rola hartuko duen pertsonarik badago. Ikusten duzuen bezala, izendapen hutsa da kasu honetan kanpo arigune izan edo ahobizi belarri prest moduan parte hartu, baina aukera badago kanpo arigunea osatzeko. Eta azkenik, kanpo ariguneak gogoratuko dugu herritarrekin ere edo herritarrekiko harremanetan ere osatzeko aukera izango dela, eta kirol klub baten kasuan, aukera bat legoke lehiatiletan uneoro ahobizi belarri prest bat egotea bermatzen bada kanpo arigune izango da, eta normalean gurasoekin edo kirol klubak bestelako entitate edo erakundeekin dituen harremanak zuzendaritzatik egiten dira. Orduan, zuzendaritza bera kanpo arigune ere izan daiteke uneoro euskeraz hartatua izateko aukera ematen badio herritarrari edo bestelako erakunde. Beraz, zuzendaritza barne eta kanpo arigunea izateko aukera izango dugu. Bideo honetan azaldutako kontuan edozein galdera edo zalantza baldin bazkazue, gogoratu hemen begian ikusminetan galdetu ditzakezuela. Bestela, entitatea cabildoeuskarania.eu helbide elektroniko legean. Eta horrelako bideo gehiago ikusi nahi